Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztizatsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure providentziaren laguntza eskatzen dugu konfiantza osoaz. Ez baita sekulan ekibokatzen. Eta harren eskatzen dizugu gu handik gaitz guztiak urrun ditzazula. Eta guri eman dezaizkiguzula behar ditugun ondasun guztiak mundu honetarako eta etorkizuneko bizitzarako. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Timoteori egindako bigarren epistolatik. Senide maite hori, jainkoaren aurrean eta errege bezala agertuz, biziak eta hilak epaitzera etorriko den Jesu Kristoren aurrean erregutzen dizut, iragarri jainkoaren hitza, ekin sasoia denean eta ez denean, eman arrazoiak, zentzuarazi eta aholkatu, zure pazientzia guztia eta irakasteko gaitasuna erabiliz. Etorriko data, gizon emakumeek irakaspen osasungarria jasango ez duten sasoia, haien grinen eraginpean maixuz inguratuko dira, haien belarrien atsegingarri, egian gandik aldenduko dituzte belarriak eta ipuinetara bihurtuko. Zuk ordea, jokatu zuhur gauza guztietan, eraman sufrimenduak, ekin berri ona zabaltzeari, bete ondo zure servizua. Ni nere bizia opari eskaintzeko zorian nago, gainean dut mundu honetatik abiatzeko ordua. Burruka ona egin dut, amaitu dut laizterka, gorde dut sinismena. Dagoeneko zai daukat garaipenaren koroia, jaunak, epaile zuzenak, azken egunean emango didana. Eta ez niri bakarrik, baizik eta beraren agerraldia maitasunez itxaron duten guztiei ere. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jango oikoaren egalenpean, zerpakea, indar guztiak dituenaren, itzalean, jaunari diot nire geriza zure baitan. Bioz guztiaz nago jaunaren eskuetan, jango oikoaren egalenpean, zerpakea, indar guztiak dituenaren, itzalean. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek bere irakasaldian esan zion jendeari, zabiltzate kontuz lege maisuekin, gogoko dute, arro jantzita ibiltzea, eta plazetan jendearen agurrak hartzea. Gogoko dituzte, sinagogetan aurreneko aulkiak, eta jai otorduetan maiburuak, eta azken gabeko otoitzen aitzakiaz, alargunen ondasunak irensten dituzte. Holakoek epairik zorrotzena izango dute. Jesus tenpluko
Dirutegian aurrean eserita zegoen. Jendeak kutxetara dirua nola botatzen zuen begira. Aberats askok ugari ematen zuen. Etorri zen emakume alargun behartsu bat ere, eta 2 txanpon bota zituen, uskeri bat. Jesusek ikasle dei egin eta esan zien, benetan diozuet, alargun behartsu honek beste guztiek baino gehiago bota du kutxara. Izan ere beste guztiek sobera dutenetik eman dute. Honek ordea bere eskasian zeukan guztia bizitzeko behar zuena eman du. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Evangelioan agertzen zaizkigu halako birtute berezi batzuk, Jesusek izugarri estimatzen zituenak, eta modu hortan bizituz eta hura transmitituz bere batez ere, bere bizi osoa, baina oso bereziki bere bizi publikoko azken 3 urteak eman zituen. Eta bertute hoitako bat humiltasuna dugu. Garbi ikusten dugu Jesusek humiltasuna izugarri estimatzen zuela. Hain zuzen ere, ez dugu ikusten Jesus halako arropa bereziakin, halako lehenengo tokietan beti, importanteena bezala, besteen gainetik jarriz bere burua, edo holakorik ez zuen egiten Jesusek inolaz ere. Eta ikusten dugu, are gehiago, modu hortan jokatzen zutenei, halako, noiz edo behin, halako hitz serioak zuzentzen zizkien. Ez haien kontra egiteagatik, baizik eta ohartu zitezen haiek ere bestek bezala humanoak zirela. Eta gauzarik importantenak ez direla azalekoak, itxurakeriak, baizik eta barrengoak. Hori da gauz bat Jesusek argi eta garbi erakutsi nahi izan ziguna. Horregatik gaurko evangelioan alde batetik esaten die bere jarraitzaileei kontuz ibiltzeko. Arro ibiltzen dira noiekin halako jantzi bereziak jantziz eta plazetan denen agurrak bilatuz, eta besteei haiek kunplitzen ez dutena ere kunplitu araziz eta estilo hortako batez ere farisearrengandik ari zaigu, farisearretaz hizketan ari zaigu Jesus. Danak ez, baino dezentek halako ohitura zeukatelako. Halako toki berezia, itzal berezia eta bere botere hori modu hortan erabiltzen baizuten. Eta Jesusek ez zuen baten estimatzen hori, eta ez zuen nahi bere jarraitzaileen artean, kristauen artean, ez zuen nahi holakorik. Horregatik guk saiatu beharra daukagu Jesusen irakaspen honi segitzen. Eta izugarrizko lezioa gaurko evangelioaren 2. partean. Tenpluan zegoan Jesus bere ikasleekin. Eta jendea bertan toki berezi bat zegoan dirua botatzeko. Eta jendea area joaten zen. Askok bestek ikusi izateko txanpon pilo ederra. Eta diru kantidade, diru kopuru importanteak askotan boteaz, denen aurrean nonbait ohitura zuten banan txanponak botatzeko halako zarata atereaz denek ikus zezaten ze eskuzabala zen hori egiten zuena. Eta hain zuzen ere Jesusek bestetan ere erakutsi izan zuen zerbait ona egitean ez ibili turuta jotzen denek ikus dezaten eta denek txalotu zaitzaten, baizik eta izkutuan egin zazu. Eskuineko eskuak ez dezala jakin ezkerrekoak zer egiten duen eta izkutuan ikusten duen zuere aitak horrek sarituko dizu. Hori da Jesusek kristauengan nahi duen jarrera. Horregatik halako pertsonaje importante guztiaiek txanponak boteaz ikustean, Jesusek ez du esaten gaizki egiten dutenik. Baino, haiek ere, azken finean, halako limosna ematen baizuten, eta naiz eta besteek ikusteko egin, baino limosna ematen ari ziren. Baino agertu zen emakume alargun bat, isilka, eta inor ohartu gabe, isilean txanpon txiki bat bota zuen. Eta inorretzen ohartu, baino Jesusek garbi utzi nahi izan zuen, bai bere ikaslei eta bai guri ere, 2000 urteren kabuan entzuten eta evangelioa irakurtzen ari garen guztioi,
emakume horrek gaineko guztik baino gehiago bota zuela Jangoikoaren begietan. Jangoikoak barrengoa ikusten baitu. Ez kanpoko itxura bakarra, baizik eta bihotzetik ateratzen dena. Eta Jesusek bazekin emakume hura oso behartsua zela. Eta ematen ari zela zeukan guztia bera baino behartsuago zirenei laguntzeko. Hoixe da gauza bikaina Jesusek aipatu nahi izan zuena. Horregatik, ez du esaten, beste buruz deuse, baino bai garbi uzten digula, emakume horrek zenolako borondateakin egin zuen limosna hura. Eta guri erakutsi nahi digu, obra onak ere modu hortan egin behar ditugula. Ez besteek ikusteko, ez besteek esan dezaten zeinen onak geran, baizik eta mesede egiteko, maitasunez, bihotzetik ateratzen zaigulako, eta izkutuan ikusten duen jainkoak, berak ikusiko du, eta berak sarituko ditu obra on guzti horiek. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, batez ere, Jesus ezagutzeko aukera izan ez duten guztien alde. Berarekin pertsonalki topo egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun, arren jauna. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Senideok egin dezagun otoitz, guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jauna, zuk diguzun maitasunean konfiantza osoa jarriz, zure aldarean eskaintza hauek jartzen ditugu. Zure graziak garbi gaitzan, eta sakramentu hauen bitartez, Jesukristo berbera ardezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu, jangoiko albuztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, benonen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta hiltzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik,
Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzailearekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den, zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esanada apostoluei, pakea uste dizuet, nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea, beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotxa, munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu, jainkoaren bildotxa, munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu, jainkoaren bildotxa, munduko pekatua kentzen duzuna, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure espirituaren bidez, gida itzazu zure gorputz eta odolez janaritu dituzunak, eta egizu zure hitza
aitor dezatela, ez bakarrik hitzez eta ahoz, baizik eta egitez eta bihotzez. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Agur jainkoaren, ama maite derra, zeruko atea, itxasoko izarra, zeruko atea, itxasoko izarra.